Landaredia erretzen hasi ondoren, sua zure etxe bizitzara hurbiltzen bada, bete Nafarroako suhiltzaileen zerbitzuaren aholku hauek. Deitu berehala 112 zenbakira, larrialdi zerbitzuak ohartarazteko, eta esan argi eta zehatz non dagoen sua eta norantz ari den edatzen. Bete beti agintarien jarraibideak, eta ez hartu erabakirik zure kabuz. Konfinamendua. Sartu zaitez etxean sua zure etxe bizitzara iristen bada edo azkar edatzen ari bada. Etxean konfinatuta egotea izaten da aukerarik seguruena, salbu eta etxe bizitza isolatu batean edo hiri baten perimetroan bizi bazara. Kasu horietan, ebakuatzea aukera hobea izan daiteke. Itxi ateak eta leihoak eta estali irekidura guztiak. Suteko kea edo gas ez daitezen sartu. Itxi gasaren, gasolioaren eta bestelako erregaien giltzak. Deskonektatu elektrizitatea eta leherketak edo zirkuitu laburrak sortzen aldituen beste edozein energia iturri. Ebakuazioa. Agintariek ebakuatzeko agindua ematen badute atera modu ordenatuan eta bete jarraibideak hitzez hitz. Fidatu zaitez larrialdietako eta babes zibileko agintariez, haiek bide seguruetatik bidaliko zaituzte, sutearen dinamikaren eta tokian tokiko egoeraren arabera. Bete itzazu zehatz-mehatz larrialdi zerbitzuen jarraibideak. Zure segurtasuna besteena eta sutea itzaltzen lanean ari direnena bermatzeko. Kasu guztietan, egon lasai une oro. Bete larrialdi zerbitzuen jarraibideak. Prestatu zaitez aldez aurretik argi izateko nola jokatu behar duzun. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.